Andrea González eta Andoni Etxezarretak aurkezten dabe Sartadia. Bueno, kaixo, ze moduz Andrea, ongi etorri Sartadia podcasteko lehenengo denboraldiko azkenengo atalera. Da súper fuertea, bueno, la suek, ze moduz. Es que ha sido eso súper triste, en plan... Es que claro... En plan, ha muerto. Amaiera bat izango da hau. Hombre, bai, bukatu enbiada, beste bat azteko. Momentuz lehenengo denboraldiko amaiera bai da. Da super fuertia, zazpia tal. Esan berra daukou, hasiera baten, izan biasa la sortzia taleko denboraldi bat. Hori komentatu ginen aurreko kapituluan be bai. Bueno, da igual, baina jendeak igual ez da bentzun. Orduan, errepika bitxen du. Nego zu eurrengo Sartadia egotia, komentau leku guztietan. Danetan. Eta bestela, ez da gongo, eta ez doz balio, esatia. Gure kontuetan, etorri dien gonbidatu guztien kontuetan, toki guztietan. Baina... Tristezari? Ez, triste ez, nago posik... Bukatu txendalako. Nago posik hau aurrera jundalako, eta ondiokan posixau oporra datozelako. Orduan, super ondo. Ez que nik uste dut, ja, ontxe kamarak epizte horretik komentatzen gen bizen, ja, separatian nahi dugula. Ez que geixegi, Andrea, azken aldixan ikusten dut. Igual bihazte bat, era, que pesauz. Baina, bueno, pizkatxo bat komentau biako dugu, gaurko atala berezixa dala, azkenengoa dalako, gaurkoan gainera ez dugukiko gonbidatu bakarra, baizik eta bi gonbidatu ukiko ditugu. Eta zer gonbidatu? Hemen, ze daukogu. Komentauzu, porque con lo que me ha caído... Bueno, gure asmoa esan gaur ekartzia tarta bat, más chulo, baina ez dozkuman denbora, claro, azken aldixan gare topera, eta bukatu dugu e-punton erosten hau, dala ez dakigu oso ondo ze, roskoi bat ematen dau, Andreak esan dau, cookies and cream, pues toma. Hombre, bezki bestela, ejat gustatzen. Eta dela bat segaitxik, Andrea. Kandela bat, euspatzeko, gure lehenengo denbora aldixa, segaitxik dan morea, zenien ez la rosa, Andoni da horixa, tala bakeu ba morea jartzia. Ze, feministas. Bai, baina, bueno, guazen komentatzera pixkatxo bat, gure azkenengo astia ez, bi astietan, gertaudean gauzak... Falta mota gaitxuzue, azteko. Hashtag, bai. Andrea, aurreko astien egon ginen, argi gorriaken estrenaldixan, azteko. Itxen jatu indala, hilabete pasau dala hori. Bai, pasau dala enbora asko. Asko guztau jaten, telesaia da, sortzia talekua, primeran emotatzen dabe, ostiralero biatal, humoria danetik dauka, benetan telesai horrek. Bai, humoria, aldotu lehertu jendia gustatzea humore mota hori. Nik ondo pasau nean, eta gogotxunago ikusteko. Egisa da, pixkat, faiatze ostala, ostiraletan dala, eta ostiraletan beba izaten da, irabazi arte orduan. Zeme txokan, baina bueno. Bueno, baina hortaz gain, egon gian bebai Durangon, Oio bat Palestinan jaialdixan, eta bertan, gaurko gonbidatu batekin egon ginen. Hashtag, komentauko dago gero, komentauko dago. Kusiko dugu segertau zan. Bestalde batetik... Ez da, zure gaitxik esaten dut. Igual ez tasuna kontau, bueno. Erramos zapatua dator. Larun batian Bergaran Ferixia egongo da. Eta niago menaiz postuan, hola zuek, Mercedes, pasau, erostera, ze... Faktura honbiot. Goiza, hasiko dugu korrika itxen. Andrea, presare korrika itxeko... Hombre, ki entrena bina ize. Eta ze materaino enduza. 5 metro... 4 minutu jarraian korrika. 5 metro. Ez, 5 metro ez gunean 200 metro. Kilometro batera helduko za. Bai. Ingoten gero ez dakit, belauneko minakin nabe. Bueno, nik uste dut, sare sozialetan ikusi halko dugula. Bestalde batetik, bueno, oportara goiaz, Aste santua dator. Oporretara doia. Bueno, zube bai. Ez dia porrak. Nora zoiaz? Ni abadainora noia, gazte topagunera, abrilak bitik bostera, emango dotorre bai bitxigintza taierra. Hashtag iragarkia. Hombre, claro, es que problema pixkatin bida bizitziana. Eta, bueno, badaukat material dana, losakua, esterilla inflamablia, kampendentzia, oza, quiero decir. Ez dago nada, errokia. Bueno, euki badaukat. Jungian aurrokan begiratzera eta zinuan gauza asko itopau. Ez, faio, baina bueno, badaukat. Eta zu nora zoiaz? Ba, ni italiara noia. Pasta jatera. Pasta jatera, pizza, bueno, ez dala nere janari guaztokoena. Hori zemen eman. Pizza ez, pasta, bai. Vale. Baina esaten dabe, ez dala hemengo pizzia eta italiakoa ez dala berdila, orduan ikusiko dabe. Aldo, ez da zuekarri postal bat ez gain zoze? Zer nahi dozu, limontxelo bat... Esan do, alkola ez bakarrik. Ba, karamelo batzuk, limontxeluana, probauta euskatela eta oso goxua dara. Jabero bat. Jabero bat zetako, gero giltzak, ez que daukat, bosteun da bi giltzak, kamizta bat bueno, jakin nahi badimo zue, Andrea izekarriko jaten Italiatik,
galdetu eta eskatu bigarren denboraldi bat, eta horrela kutziko dugu. Hor kontauko, gure mertxetan. Eta segeixau, gaur osteguna, baldin bazareten zuten gure podcasta, eta bestela, bestegun baten, egongo ga Euskadi Irratian. Gaur ratzaldian, lauretan. Gaur osteguna. Baipasako irratxa joan. Honen inguruan berriketan, txapia sartzen, eske nos da, tambien berbaitxe gure inguruan. ¿Ves? Egocentrikoak ez, nik uste A ber, behin gonbidatuta, jonbiako gure inguruan berbaitxera, ez dakit. Ni posik nago, oso gazte lanpetua eukidogu, sortzireun eta bi bideo grabatzeko eta edaltzeko eta publikatzeko. Baina hori hona da, esan nahi da belako lana eskerrik asko, gurekin akordatziarren, oso eskertua gari horregaitxik, nahi badozue gurekin kontatzen jarraitu, badakizu idatze gure sare sozialetan. Eta badakigu, faltan botako eskuzuela asko egun hauetan, baina hemen ez garegu bakarrik, munduan gauza gehiago gertatzen dira, ordan ikustot momentua dela ja, urrengo atalai pasua emateko. Aurrera. Baina, zer dinozu? Aipatu egun bezala behin eta berriro, korrika Euskal Herri osoan da, Latarratzetik Bilbora 10 egun horretan, Euskal Herriko txoko desberdinak zeharkatzen, ikusi ditugu erorketa batzuk, tartian lekukoan erorketiak, hori pentsau gat superfuertia, eta aprobetxauko dut egoera hau maigaineratzeko euskerian egoeria. Venga, aurrera. Ze oso larretxa da, gertatzen da bilena, euskerian aurkako oldarraldi bat bizitzen gabiz, eta kasunetan euskera bezala, korrika bezalako ekimen bat baliatuta, danok edaratzen dugu euskaran aldeko oio eta aldarriak, gero askotan urtean ziar ez dienak hain politxak, edo, nabarmen hau ez dienak eratzen. Eta hortaz, hori aprobetxauz, nahi dut esan, hizkuntza eskubideen behatokiak jartzen dabela urtero euskeraren telefonoa martxan. Zeda hori telefono bat, deitu aldozuna, euskerian inguruko kontuak, kexak, zorionak, iradokizunak, zalantzak, galdetzeko edo plazaratzeko. Eta ze pasatzen da, aurten, uste dut, oindala bi egun, kaleratu debela 2024ko txostena. Txostena? Eta txosten, hori da, datu eza parte... Kale neurketak eta holan? Telefonora deitzen deben incidentzien inguruko txostena. Eta txosten horretan, aparte de zenbatekuak eta hori dana, hausnarketa bat egiten da euskerian egoerian inguruan. Eta aurten, 2025an egon ziren 823 kexa euskerian inguruan, eta asko zenbaki oso altua dan arren, pentsatzen jate euskerian baitan bizi ditugun eskubide urraketak hainbeste izan da, oso zenbaki bajua. Azteko hori. Baina kexak zezentzutan dia? Adibidez, juneiz medikuan era, eta ezin izan dozte euskera zartatu, ez egualako mediko euskaldun bat. Ez da euskeran kontrako kexak, baizik eta... Ez, euskeraz bizitzeko zailtasunak edo oztopuak jartzen dutuen horren aurkako kexak. Eta hori, 2024an jauzuzien orotara 1206 intzidentzia, iaz baino gehiago, ez? Honek 823 horrek izan dira bakarrik kexak, gero baidare zorionak eta pia gauza, ez? Eta telefono honek jasotzen ditu sektore sozioekonomikoa eta sektore publikoa. Hau da, juten basa mediko edo klinika pribatu batera edo antolakunde pribatu batera, hor gertatzen jatzun intzidentziak, bertan salatu die, ze askotan eukitzen dabe, reklamazio horriak edo danadalako horrek. Eta bestela, aukeria dago telefonora deitzeko, eta mendik animatzen zaitxuet, telefono horretara deitzera, zuen kexak partekatzeko, eta publikoki bebai salatzera, ez da normala, Euskal Herri Euskaldun baterako bidian goia zen honetan, egotia olako hainbeste urraketa, gure egonerokotasunean, eta askotan, hemen edo taipatu, Iker Iribarrenek sare sozialetan eitzen ditun bideuak, kalietako edo, leku desberdinetako kartelak, kritikatzen modu humoretxo batian. Erderatik euskarara pasatzerakoan, zelako hankasartziak eitxerian. Hori da. Eta, nahi dut bebai, esan, dagola lege bat, hizkuntz eskubidea bermatzen da bena, eta esaten dutenian, euskararen aurkako oldarreli bat bizitzen gabizela da, ze lege hori berez, Euskal Herri osora ez banago oker edo gutxienez eaen bermatu biharreko zehose da, baina saiatzen dira gehiengoantzat izango dan onura hori
horrei kontra itxan, eta, bueno, pues, lege horretan zirrikitu bat bilatzen, edo zehose bilatzen kontrara itxeko, ez? Lege hori badeus estatzeko, eta sektore publikoan lanian duen horre lanpostu horrek irtetzen dianean, pues, euskera hizkuntza eskakizun hori ez betetzeko. Eta hori kontauta, eta aprobetxau, esateko lanbide eziketan, seguramente zuk nik baino gehiago jakingo dozu, ez dago bermatuta euskeraz ikastia. Ez dago bermatuta gaur egun. Ze, adibidez, LHDB, osea, derrigorrezko etapetan. Bai, etapetan hor bai dagoela bermatuta euskarazko hezkuntza bat jasotzeko eskubide hori edo aukera hori, baina gisa lanbide eziketan ondiokan pauso horretan dabizela. Eta hori gertatzen da, irakurri dutenan arabera, jendiak, osea, eskaripian doia. Eta, klaro, jendiak ez badaki eskari hori aldalaein, ez da ematen zerbitzu hori. Osea, ez da bermatzen egongo dela. Euneko ez dakizen bat lanbide eziketako ikasgai, edo ziklo euskeraz, eta beste hainbat erderaz, osea, eskaripian doia, eta hori da, zehose, guk aldarrikatu bideguna, eta Bizkaixan, adibidez, hainbat sindikatuk aldarrikatu dabe hori, eta hemendik da. Argi dagona da azkenian ondiokan Euskal Herrixan, euskerian aldeko borroka luze bat daukagula, gaur egun, gaurko ikusten dugu korrika, eta azkenian, ematen dau, jende pila bat, ez dakizer, baina honen atzetik gauza asko dare bai behatzeko, ni justo batzo lagun batekin bai komentatzen, eta en plan esaten ginuan, neri pilat posten dozta korrika aurrian jendia horregoti ez dakize, baina gero euskera inbia da, eta euskera erabil inbia da. Eta niri ez tozta balio, zuk zure egunerokotasunean hizkuntza hau ez erabiltzia, baina gero korrika dagonean, ez dakit, korrika larixan naizelako, el pro, jumia naiz hemen kartelan aurrian, ez dakit, eta horrek adibidez kriston amorroa mate ozta. Bai, guztiz. Edo, bueno, komentatzen ginoan bebai, ez, korrikan arira, zenbat enpresa eta abar se suman al carro, esaten dan bezala, rollo, zure jarduna erderaz jendozu, baina gero, de repente ez dakize korrikaren alde. Eta gero ez da reala eta badakigu, eta dauzkagu adibide garbixak, eta alatabe. Bueno, baina ezkizela ez diabatuko, ez? Ja da, argazki horretan bai edo bai egoteko behar bat, behar publiko bat, bestela ez da eta reala. Gero hor da ere bai, txostenak, ez ditugunak aipatu diala kale neurketenak eta holan, eta ni behin egon nintzen horren inguruko, proiektu bat edo analakoa itxen, eta Bergaran mailan, harritzen sostan, euskaran erabilera zebaxua zan. Jende gaztian. Bai, eta fuertiena da, gure kasuan adibidez Bergara, ueman barruan dagoela, uema dala, Euskal Herri, udalerri euskaldunen, komunidadia, edo, bueno. Hori dakartzen dutena, euskerian egoeria, asuntua, pilpilian dagona, eta gukain bestetan aldarrikatzen duguna, euskeraz bizibia gala, eta euskeraz bizitzeko baliabide, eta eskubideak behar ditugula, eta horren urrak eden aurrian, erantzun bat eman behar dugula kolektiboan, eta hemen jarraitzuko dugu guk, gure aportazioa itxen, bai sare sozialetan, bai sartadian, eta bai gure egunerokotasunean. Eski, honekin hausnarketara gonbidatzen zaitzuegu, eta goiaz ja gai potoluakin gure gonbidatuak aurkestera. Bai. Sartagaia. Zuek gaurkoan dauzkogu bigonbidatu oso berezi, oñatiarrak, zukena taldeko partaideak dira, eta daukogu gurekin Iratxe Urzelai eta Asier Igartuan. Kaixo bikote, esan biharra daukogu Iratxe dala taldeko bajistia, bajua jotzen da bela, Asik gitarria, eta bisa gainera ingenieritza informatikako arlotik. Eta bisa joten da beharra. Da biztela. Ongi etorri. Eskerrik asko, etortzia gaitxik azkenengo atal honetara, atal berezi honetara. Zelan, gogotxu, goguakin, hitz egiteko... Bai, nik bai. Ibako gogua. Bai, ez, oso gogotxu. Xizi estatik dator. Ez dut base jaren siestia gotaten. Ez dota denboraik eman siestia botatzeko lanetik zuzenian zatoz. Bai, urten dut, baskaldu eta ona. Esan beharra dago,
azkenengo gonbidatuak izango zatela, guretzat ohore bat dala, eta Aspalditik nahi ginula, gonbidatu honek eukitzia, txapa asko mandogula, oier, badakigu, ikusten egongo zala, bai, zure gaitxek ezagutzen ditugu, asko maitxe zaitxugu, eta hemen musu handi bat, etuz marikonas perremiun. Bueno, hasiko ga pixkatxo bat atala zuei ezagutzeko dolan galdera askar batzuk itxen, vale? Orduan, hasteko hitz batekin zela definitzen dozue zuen burua. Buah. Ostras, esta samurra, Zubakitu? Oin buru gainean dauke kargatzen simbolitu. Jarriko dugu. Bai, triki. Hitz bat, izan behar da hitz bat. Ez que nahi zamorro baki izan behan esatia. Venga, bai. Ai, ingo hori, bai. Alkarrena. Venga, bakoitzak bestian esatia. Hasia, munduko pertsona soziabliena eta extrovertiduena. Vale. Bai. Ostra, benik esango. Ba, pasa. Bai. Por lo que sea. Nahi, así eria kostaba, jetxa, gero ya bai. Sí, hombre. Gero ya, igual, baina así. Eta iratxe? Ez da geit. O sea... Es que sentitu, Es que esta da como la puta ama, o sea, pertsonan, da la puta ama pertsona, o sea, aldo zu beakin kriston ratuanak pasau, ese rimbarik. O sea, solo con una caña y con poco más. Joder, hoy nire txarroa. Nik esaten hau mierdia, ¿Qué va? Ez. A ver, ondo geratzen, Ondo. artian, gero ez dia enbeste maitxe. Bueno, zuen musika estilo gustokuena. Nirea rock. Nik etapa asko eukiot, nik asko entzun dut reggaeta, eska eta holako mobidak, baina gisa nik bastante datetela rock mundu bortara. Vale. Eta rokan barruan, talde bat. Ni naiz oso de etapas, o sea, nik hartzen dut talde bat, o sea, naiz gero oso baita musika euskalduna entzutia eta talde txiki asko entzuteko, o sea, guztaisa topaitia taldiak urten barrixak eta gero jota esprimi itxet. Baina azken aldixan nau pitin bat, falto de material, moura. Bai. Bai, ez dut ezer topagola Gauza berrixak bia dituzu. konbentzien doztena, bai. Osa, konbentzien doztena barrixa, eske asko esprimien dut taldiak. Vale, eta zuen ametxetako kolaborazioa zein izango zan? Izan alda euskal artista batekin edo internazionala, Osea, eta alda izan modo zukena edo modo zueke. Hori da. Nerea, ez da gehi, oza, ontsi buru etorri xat, ez dut uste, zukenakin asko pegakin dauna, baina, Cristina Llanos. Ez dakizit nan. Zan doberreko kantantia. Dober, vale. Apuntauta. Wow. Nik ez da talde zehatzat, baina nik, osa, niri mundu katalana eta asko uste etxat, eta asko guztako izaten kantu bat katalanez etaratia. O katalanez, Buah, que guapo. Osa, kolaborazio bat, katalana tartian dagoena. En plan ETS. Referencias. Baina ondo. Galderia zan. Vale, eta imaginau, ez baldimoko zue aukera gitarria edo bajua jotzeko, ze beste instrumento aukeratuko zinu baten? Edo igual beste instrumento ema jotzeko zue? Ni bateixia. Niko boe. Baina jotzen dozu? Buah, te pega, es que olako gauza... Por la gracia, boe, de repente. Es que... Esa guitarra da como un poco básico. Bai. Kontrabajua. Ni talde barrura fan naiz, Ah, bueno. Ni talde, oza, bestela... Nik ahotza, ala. Beitu? Jakin badakigu iratxek abestuin zebala. Hori komentau dozku, Gabonetako berezi baten. Ikusgai dago hori. Mesez da, no, jun ikustera ETV-ko gabonetako... Ta flipau ingo zunera hotzak. Ostra, nio jauzin ez. Bueno, osea, playback, ez? Hombre, playback naia naiz. Que ba. Playback da naia naiz. Osea, hori zan, ez dago naia iratxea kanta. Gainera esan da, abeslaritzako bat ez dau, bai igual dozku. Are hau eta ez oso argin, nik imine bela. Eta are hau, esan nuen aldo Eta zelako esperientzia izan zan playback. Eta eskatu nuen un pie de micro, eta egun inostein, da, toma. Bueno, oen galdetuko zuet, Errosa Ixo Bixamonako zuen mozorroik gustokuena zein izan dan? Gu jantzi gaila. Bai, edo igual ikusi osuela errixan baten bat. Zenik uzot, hor nahian kuadrilla behoso nahela. Ja, eske nik kuadrillan oso txarra gara. A ver, galdera hau dagoena... Azken egunean itxen dozue... Ez, baina gara de Amazoneko disfrazo bat erosi eta... Galdera hau dagoena iratxek erantzuteko. Bai. Segaitxik. Gero karnabetan ikusi diabolako geixo. Bueno, baina, the one and only... Gaine beti izatu du geizki, ze beti izatu dut de calamardo, baina ez da. Da de señor cangrejo. Baina gauzia gero, oza, ez gero larpegixa pintxau.
Ta nik... Zu bai. Hombre, porque trago batzukin kalian... Vale, porque nik gorri... Hasiera baten ezin joan pintago aurpegi. Ez. Si bazkaltzen neuen, hola. Goizeko ordu bitan eta momentu baten izotzen burua klak. Hombre, buruak fantasia. Alkolak inozen, eta arratzerako lauretan... Nik uste dut... Arpegit dana gorriz. Klip txiki bat jarri begula gure jarraitza egin zaten. Vale. Pam! De repente. Bako zuen? Bialduko zuek, ez? Bialdu. Claro, eta jendiak zesan zotzun. Ez que gero tabernetan argi horrekin... San raro. Batzutan balta. San, emuten eben ebilela iken blackface, de repente. O sea, san como... Esa la ondo ikusten koloria. Eta oera guzinenia? Ene guna ineran da, eta dana kendu neben, bueno, dana. Alemen dana kendu neben. Qué fuerte, qué... Ez valorre, nukan dana, oza, lepua eta dana. Bai. Claro, es que nik askotan karnabaletan eta lan pentsatzen dutena da hori, jendia, igual pitufo, eta repente aurpegi dana urdina, eta zatot, gero etxera heldu, eta zeitxe osu. Es que, ando, guno lagun ginen karnabaletan etxera? Hola. Bueno, neri eraman intzoste, bai. Bueno, maniko lehenko nebenlo eta gero izala garbikiu. Bai. Mira, graziako. Vale. Eta pixkoak galdera hauekin bukatzeko azkenengo kontzertu berezi bat edo gorarazten dozuena zehose, bueno, kontzertu importante bat edo plaza berezi bat, eta ez dau balio esatia Bergarako Jaixak. O sea, neta es guay, esto es una que espero, eta de repente va gente pilla buena. O sea, es una como, man igual esta gente asko hongo, eta de repente gente pilla buena. Hori pariak azkenengoz atarratzen. Atarrabian baita. Atarrabian. Atarratzen geratu zen mertxan. Atarratzen korrika dagoen. Bai, eta mertxan dixa. Ez, atarrabian, hori ondo gonzan. Atarrabian ondo gonzan, bai. Hori eta me lehenengo urtian. Lehenengo urteko horretako oso bai izan. Bai, nik dakot bat markauta urtengo jirakoa Durangon izan zen. Nea mama etorri salako zimaz. Ala! Eta pila guztu etxaten, gaina jota posik egon beha, eta... Durango Jaixetan? Bai, horre kaparrakekin joden, ez? Bai. Hori da. Eta zimaz hori markau, oza, ilusinio inostan amama horri guztiak, eta... Hori eta kaskagorri, nik jodondo pasanen. Ai, nik kaskagorri oso ondo pasanen. Baina, pentsateja superfuertia esan izana indabekin, Bai, baina da desberdina, oza, gaztelekuan adiez, espero... Espero ez, esan, zehose, gainak, oza, kariño asko kinena, denpora asko, fanginena prepareien, eta bagekigun berezisa izango zala, eta danok, ez da, espektatiba batzuk sortuta daukan. Bestetan, iratxek esan duena, jaitia, gainera, ustot berandu zala, atarrabiara jaitia gabeko ordu bitan kontzertua jotera, gero la txamak da joten, eta esaten, lehenengoak izan da, igual ez da jenteik egongo, eta txosna ana beteta ikustiak, es que famosuak zate. Bueno, a ver, tampoco te flipes. Bai, hombre, claro, bai, Osea... Baina, guna iduguna da jakitzea pizkatxo bat. Zui baita. Oin zaira euskal tiktokerrak. Horretan gabiz. Ez. Baina, guna iduguna jakitzea pizkatxo bat, proiektu guzti hau zelazten dan, zeka gu, ez dakit 2008 ustot izan zala, Bergaran txosnagunean josu inoaten, San Martin batzutan, zan, beste estilo bat zan. Zelaz izan apurtxo batzukena, asieria. Bai, a ber, hau dana sortu hau hasieratik bi aizpak naia eta iderrek. Eurak etxean txikitatik kanta hoiten egin da dana, eta kuarentenan de repente, munozain horlako sirope batek, gitarri hartu eta Instagramera igoten azteko kantuak. Orduan, hortik etorri zean hainbat ekintza, bai COVID-an ostian inziala, Eurabisa bakarrik asizian akiten, zela gaztetxeko, zela inain? Gazteok etxetik. Olako ekintzetan parte hartzen hasi zian, eta olako aten gehitutxako hirugarren lagun bat, Julen, hasi zala hasiera baten beha gitarria joten. Orduan, nahi eta iderrek bai eukain bastante hasieratik, disko bat eta ateko intentzino ideia hori, eta bideo hortan, gentia topaiten hasi zian, bainatik maian, esauketan egin artian, eta neri nahiak bere momentuan, proposamen hau ostan hau iteko. Tartian Bergarako amura holako beste kontzertu batzuk urten zian, eta joten goia zen, eta azkenean iratxe eta albikin lortu den postok talde bat ikia. Hortzen, hor bideo honetan Julen Pilumate alde batera, beak erabakien beste gauzatzuk aurrera hau jartia, eta beste fanzan, jare inemen talde dinamika hau, eta gertatu ginen hemengo danbaka lehiaketarako. Zinbaz gertatu ginen, ez ikusi bideoa.
Baina horreri esker azeginen zaiken. Bai, ordura arte ez garen. Osa, goiena kantoratutako danbaka lehiaketa horren bueltan hasi zinaten ja martxa hartzen. Osea, eskerrik asko goiena. Bai. Osa, eginen lau hilabete esaten, no zigatuko gata, nik ezin jot, nik ez... Danbakarako kantuak, nik etxean graunen bateixia midisa egiten, oza, bastante show izango da horra igotako audizua. Beinen zaiota graunen, baina. Baina horra zinaten ja zuen abestixak sortzen. Claro, eta hor ondikan gara, oza, falta 6garrena, Xanti ez dauela, ondiokan. Orduan, hasi ginen hori egiten, eta dago anekdota bat, danbakarako bide hortan, claro, egun nahi gen akustikiak entzia, eta bi elektrika sartzia. Baina, kao, nire elektrikia, nik neukan nire elektrikia eta ez gukan beste gitarraik. Orduan, niko harriako ateri Xantiri eskatu nontzan elektrikia, eiderre jo alizateko elektrikia, eta joteko, ze kantu zan? Airea. Hori da, airea. Enkorena, bai. Bai. Enkoren kantua. Eta, basemaz, ikasi gehen, jo gehen, eta Xantiri gitarria volta honotan, eta volta honotan ean, jaren oztan hola, como medio que joder, nik behukiko nen igual egun ematen holako talde bat. Nik aurretik Xantiri esan da, nahi balen bagen, tanpen jokar, eta zantan Xanti, broma gutxu, gurozu, ez tozu gura. En plan, ya es vacilo. Hori da, osea, nahi benetan, eta hasimaz hola sortu zan. Osea, hori Xanti baia sartu zan, eta seikotia horti sortu zan. Gero egisa da, bideo hontan, jente asko ukidula lagunketan, bai, ima astu hasieratik egondala, oin gure soinu teknikaria da. Ai, majo. Bai, hasieratik egonda nahi eta iderreri laguntzen, gero bidean be familia lagunak, ez dakit gero Arlan be sartu zan guri lagunketara, txusmo, ez dakit, izurak baita asko lagundozku, orduan, eta malko taldiak behar baita. Osea, malko taldiak inbe lokala konpartitzen dut, eta azkenean bi taldiak batera indu bidea, eta asimaz konton hartzia, osea, kuseirotaz aparte, dagoela beste jente. Bai, atzetik azkenian dagoela. Eura barik, hau, osea, honek ez zela aurrera ingo. Zelako politxa. Topaudat, Bergarako jaixetan, noiz jozen juten, 2021 batian. Beitu horzen lau. Osea... 2021 bat esan dozu. 2021 bat, COVID-ian. Igual, jarri pixkat aurrera. Hori, WhatsAppeko perfila txokan. Gainera, argazki horrek janiteketara zeban, eh? Bai, eta... Hori da, janiz adioz ez da ipatu. Ez que janiz ez importantia. Eta mila modukin batera jo zinuten. Hori da, oinatik gaba. Eta hor hondikan Julen dago, gainera. Bai, Laurak zendeten. Julen, hemen gua? Bai, Julen murua. Osea, dago hemen, gero esate jau, que nos haga un cameo. Bueno, ba, hau pizkatxo bat galdetzen sotzu egun, ze gaur gure asmoa da hasiera, lehen aldixak, eta baitxabe, amaieren inguruan berbaitxeaz, ez dakigu sartadian amaiera izango dan edo ez, orduan... Espero gure harremana naiz ez, porque beste la bertxitxo. Iratxe galdetzen dotzut, adibidez, zuk zela gogoratzen dozu unibertsitateko lehenengo guna. Ba, nik baintzen neko harriako bikin, eta ero bako etzabaginen ingenieritza batikera, eta ja hor separo ginen, eta... Osa, lehenengo eguna, nene asko akordaiken. Osa, como, juntaiken za ondoko batekin, eta egoten za pertsona horrekin jagun osua, ja, bueno, ondo. Eta, nerviosa, supongo. Osa, nene asko akordaiken, baina, bueno. Ez bas akordatzen da ezin dela inurduri, Edo igual, neuela, eta... Ja, borra. Bai, nik usan nerviosa goen zera, baina, bueno, es que lehenengo unean besta gauza asko iken, orduan zoi asko, ma, bueno. Eta zuria ando, zuria gana la espaldi. A ver... Bat urteako zu. Nik, inbioto 10 urte, ni bai goratzen dut lan, osea, urduri, baina pixkatxo bat, ba hori, rollo, bueno, ba, junbiaza ona, klasera jun, sartu, ondoan dagoenakin berbain, eta poko maz. Eta gero, akoratzen egin neola lagunak autobusian. Osea, klasetik urten, eta ba, autobusa hartu lehioatik Bilbora bajatzeko. Hori esan bian eman, gure kasuan, desberdina esan, ze lehenengo aldiz esan bai etxetik kanpo bizitzen. Orduan, ni neban urduritxo, etxetik kanpo bizitzelako, unira jumea nintzelako, baina hori me la sudaba. Urduri egotia ez da, bez, hemen sorpresa bat. Ez, baina bueno, osea, esala, como, noia unira, como, ez dakit, sin más, ez, lehenengo gunian. Si gero horbe, nik uso la gente ana bakarri doian, ogeixenak, o sea, eso ya zela como taldea handi batera. Eta gero, jakin zat, ikusten du gentia taldeka, esatu zu, ni bakarri nago. Bai, eta batzutan, nik ustot igual, esaten dala, jo, lagun bat baldin baukozu edo baten bat, errezagoa izan leike. Baina aldi berian ez? Ze bakarri baldin bazoiaz... Gero, enkasi jau jonotu. Claro, hori da. Batzutan, eta igual bakarrik egonda, errezagoa da, zabaltzia beste jendoaren gana. Guko herriako bihun ginen, eta gero, osea, klase berdinean, onduan, eta gero separauen ginen, eta lehenengo gunean ja, poteuan erten ginen, osea, ja, tiempo juergia. Es que, ingenieritzako igual... Desberdina da. Ez da nik esan. Ba, nire arazoik ez da urteteko. Eta adibidez, beste
izan leke trauma bat, edo ez, da Ez que kotxia. nahi txakarri dozu, Andrea, jarri dut zure ez gaitxik. que banekixen. Zela, oza, akordatzen zate, kotxe bat gidatu zinuaten lehenengo Ale, aldixa. tiratxeri, a ber. Tiratxe. Ba ez, porque ez dago karneta. Ez daukos karneti. Nik badaukat eta ez dut No, gidatzen. beste baldia nik erantzun dut. así Ni que- bai. Ni akordaiten naiz, justo Kantabrian, gurasok etxebako eta antxe hartu nuen, gaur, etxeko kotxia, beti nik izan da furgoneta bat. Ordan, lehenengo kotxe hartu nuen furgoneta izan Estampa zen. minzinu. Ez, baina nea rebiak esaten da mura, beha jardinetik ikusi ben, klak, kotxea hola. Baina baimena zeukasun gidatzeko. Bai, aitakine ban. Nik izan argi ezukasunik. Bai, Ba. bai. Bai, banekixen, jalo dut. Andrea, eta zu? Hori nahi dugu jakitzia. A ber, ni lehenengo aldiz, osea, eta nena superberandu karneta, derrigortuta, eta, osea, tipo esan sostanian, venga, hartuko etxea nien plan. Me estás hori vacilando. autoeskolan. Bai, claro, ni en plan, me estás vacilando, en plan, ¿qué quieres? O sea, tipo, el nahi dozu. Hori izan no zan. Eta ni en plan, Joserra ditzan nire irakaslea, ni en plan, Joserra, que nos vamos a morir, tipo, ni para guztian hori izaten. Eta gero, qué fuerte, estoy conduciendo. O sea, porque españoles itzen zeban. Total, que ateran eban gero karneta bigarrenian, praktikoa, eta ez dogi datzen, porque gan gustatzen, pentsatzen dut, beti norbait hilbiotela, eta tipo, da. A ber, baina ezin zaegon pentsamendu horrekin. Superaukot. Baina, uste dut dala, tipo, hartu aldozun arriskuik handixena, tipo, beste norbaiten bizitzia, aldala bukatu zure erruz. Eta hori da, tipo, trauma bat, que... Ba, eskerrak, oza, dau jente asko ez da, bueno, hori pentsau beziten. Ja. Eta, ba, noiz hemen pentsau da. Es que bez, es que... Baina, bez egunero, oza, kotxe hartu indira baita kasu bat. Eta iratxe, zuk ez dagozu baimena traumaren bate gaitxi. Iratxe se libra de... Por una nega, porque soy negada. Bai, baina jarriza horretan. Jarriko naiz. Bueno, o sea, Udarako. Cero presione. Diskotaro gen udarako zuek mobitzen zatenian errixetara eta holan furgoneta Bai, baten ez dut jutezaten. erogaten, bai. Baina, Claro, pentsatzen super rondo be bai, eta gombida holako jendia, porque, tío, o sea, iratxe dan personajiak, imagino, en plan, ezin dotera ensegidatu inbiot. Sería una bajona. Apetxo, egin Beste zabizela, batuko hori jendu. Claro. Ja, sí, baina eski... Baina, hobeto da, pues, rotatzen jutia. usten hemen esan mibela, en plan, iratxe dan personajeakin ezin jau gidatu. No, hombre. me pases. Ez, lasai. Ando. Gaztia zate. Bai, furgonetiako. Ja, vale. Bai, Claro. oin arte ibili gara etxeko furgonetaikin. Bai, bere furgoneta handi Nire batekin. furgonetia... Osa, familiako Dana ustu furgonetiakin. eta Doiala goraino bila bete bete. eta herrian oin, eta igual ez da gaur bixar fami gara bila, a ver si funciona. Ikustu balmozu gure Instagrameko atzenengo postean seinaletxo bat dago, erzela dagoen kotxia, horre atzenengo argazkixen, ez da oia oso ondo, baina bueno. Eta oin udan, bueno, prestamo bat eskatuta eta erosi du furgonetatxo bat dano batera fanalizateko. Es que hori zen benean asko oso beto, ez? Claro, bestela etxiak, oza, gaztu danak datoz etxeko estora. Eta baurtian 10 kontzertu gunten genien, bueno, ez da, oza, kotxek ez da hainbeste sentitzen, baina aurrek urtean 52 jo gen. Ostra, asko da, Claro, 52 kontzertutan etxeko kotxeak, Sufri ditzen dau. eta... Eta gero fatia, eta bi kotxetan faten ginen, Hori da. zuria goraino meteten zarako. Bai. Baina Claro. bestela, Claro. igual 3 kotxetan fami ginen, Bai, ze asko hirutan gara. ezin sartzen. Hori da, ze Oza, nire torten kotxean astuta zila harlan. ganak entzen geben, eta furgonetia, baina Tetris bat, Eta bakar, ikusi dagoen baina jentiak, ni arlanik Behar izaten entzen. kopilatuakin. Baina ikusi dagoen jentiak, oza, jente asko kilin joa postiak, furgoneta kanpoan jarri, eta, venga, sartuko dago ez. Eta danak ez ez. Gauza asko baten du baita, Bai. Gauza asko de por si acaso. No, por si acaso ez. Bueno. Que bana jartzen du. Bueno. Eta esan duzuela, 52 kontzertu, kontzertuan etara ezin zajun posik. Osea, gu nik esan beharra daukat, gaur netorren posik, ja motibau naiz. Baina, kontzertua hasi eta kontzertua bukatu, nola izaten da zuentzat? Osea, asko aldatzen da hasten zatenetik edo heltzen zatenetik lekura, juten zaten erarte. Zuen muda. Ez que nire ezberdina, bale maza lelengua joten edo ez. Eta gu, son suerte eukidu zer eixenetan lelenguak izan gara. Orduan, zara azkena faten soinu frogara, eta gero lelengua iken, eta urtetan. Ja. Orduan berez, egisa hori ondo hauela. Bai, askoz luzioa da, azkena zarenian zarela lehenengoa jaiten soinu frogi jaitera, orduan, kontau batzaldeko lauretan bostetan nahi heldu zarela, Edo eguardiko iruretan. Bai. Horia, injozu montaje dana, gainagu telo ja argi isak dana jartzen duzu, iken duzu prueba danak entzen duzu,
eta behitu orlojura, eta, bueno, 8 ordu paso arte, Ez da zu jotzen. ez tozu joten. Eta egon bizara. Orduan, dauz egun batzuk esaten dozula, joder, que buena, eta tragotxatuk hartzen dozu poteoan segun zerrian, eta beste egun batzuk, hasta ditula 6, eta iratxek da mora suerte asko eukidu, ze giran, zagoneke, euneko laro geixea jodula lehenengo. Geixau, bai. Bai. Igual bi jodu. Bai. Eta estenatokira igotzen zaten momentuan lehenengo abestixan urdurizarete, edo ja urduritasun horre jundia, edo naiz eta 52 kontzertu eman urrengoan jarraitzen dozu urduri egoten. Ez que nik uste dut bakoitza oso desberdina garela. Bai daku rutinatxoan mura esteneixora igo horretik, baina uste dut oso desberdina garela bakoitzak. Nik adibidez niri guztai txat pilin bat bakarrik egotia gora igo aurretik. Aparte de dana, seguro ondo jaredula aurretik, guztai txat pilin bat momentu bat bakarrik egotia. Eta gero dago adibidez xanti txiste kontaiten egoten dela, igo arte. Bai, nik uste nervizio puntu bat beti dut. Bai, ni... Igual ikasezu geixo gestionaiken, baina beti eukiko zu... Hori da, bai. Ez, eta ikasiko zu, egun baten astu bali mazatzu pedaleria piztia, urrengo kontzertuan igo aurretik, famosa eta... Hori da. Osa, ikasko duzu gestionaiken gauza. Hori da, ja behiraketan duzu, modu de fallo danak ondo dauzen, eta... Ni euskat bigaldera. Bat. Zue kontadori bat zima kontzertu zoi azten. Totalian? Totalian bizitza hon. A ber, si, izan dugu berrogeitabi, aurrekoan lokalian, igandian kontago belako, ez tekigu. Ez gain, ostra, zenbat izango zian. Nire ustez in. Ez tekigu. Nire ustez in, eta tipo jarri, jaixetara pestak izan bat egun, azkenengo kontzerturako, bat gutxo. Eta gero, hau ez dago hemen, idatzeta sentitzot, badakit, juntzatela oporretan batera, zen moduz, zuen lehenengo zukena bidaia. Niko ez ondo pasan, Espektakulat, izan bai, ondo gozan. Izan intensua, jabean. Ez que egisa da, bestela denpora asko pasaitzen dula lan giro baten. Orduan, eta ez bakarrik, ez ginen fangu bakarrik, gure lantaldeko gentiari lusatu gotan, eta nahi izanoenak etorri izan. Kasu honetan Arlanta astu bai etorri zian. Eta ondo, beste era batera. Ja pitin bat lan giro hori jare alde batera, eta kristo, ondo gonzan. Gaina hartu den etxe bat piztineakin... Gaina izan zen como kontzertu asko eta gero. Hori da. Guztuko azkenengo aztia. Kaskagorren josin jauten izan zen. Hori da, bajo eta urrengo aztelenean familia. Hori da, ni lan afantzen. Ni baita, ez ginen gehatu, gubixok ez ginen gehatu jorgan. Baina, badakit, egon zinen azten agusizan, egon ginen alkarrekin. Bai. Egon ginen. Vale. Ez neban itxointzen, beste galderaren batin behar zinuan. Ez, ja inditxu, jode, nahiz una pesada, bestela. Nik uste toña maierekin hasi biako gala pixkatxo bat. Ez? Denboria juna aurretik. Nik ingo tenengo galderia. Presarete, zuek edo, tipo orokorrian, presgare gizarte bezala agurrezatuko gauzei. Ez que nire ustez, nire palo. Itzen du derrama bat, eta ni lehenengoa, aki presente, gaur, azkenengo zartadia, ni en plan, aurreko azten guztiako herriako izaten, izke azkena da, que drama, ez dakizaten, urrengo denboraldi badagotan, baina por si acaso ez nago prest. Tipo, drama. Orduan, badau. Guk nahi dugu egotia. Ui. Ez dago inu firmauta ez dakigu ez. Vale, pentsatu. Gure barik izan duzula. Ez, baina, edo... udalekuak, bakizu bukatu inbiadala, pero es un drama. Nik ustot garela prest, baina aldiberian kosta utxe jaula. Gero nik ustot bai pertsona bakoitza desberdina ala, eta pertsona bakoitzak igual gauzak bizitzen da modu desberdin baten. Neri gisa da udalekutan kostatzen jaten. Karo, desberdina bai, zezoia udaleku batzutara, sare aste bete, 10 egun, lo que sea, 24 ordu pertsona batzukin bizitzen, modu oso intensuan, orduan ni beti izan naiz despedietarako nahiko txarra. Eta, gero diferentia da nik usteot, amaieria seguntzela izan dan, zedan, ez da iguala, zehose aurrera, ja, pikin bat esaten duzula, joder, bale, inu berta 6 kontzertu, berta 2 kontzertu, eta, berta bat, eta 2 xerda, berta 2 garren, orduan, ja, zure burua zeiaz perpareiken, urren baina batetan, ez da kotzulako, kontzerturik behintzet.
baina ez da iguala hori, edo zeo zen, venga, bukatu da, udaleko batzu maura. Kantu bat. 10 egun da, jazta, akaua. Ja. Jazta. Udaleko ebak izu, bukatu ingo dala. Bai, baina ez da iguala, Claro, oso intensua. eta ez dakizu ze biziko dozu. Neso kerregoa ez dakizunean. Zauza lagun batekin eta ez dakizunean. Hori da, bueltan torriko, hori da. Ja. Osa, ez lagunei lingo dalako, Ez, baina igual. Baina bai. Edo harremana aldatu itxen dalako. Hori da. Osa, igual konturatu gabe, edo, bueno, oindala tal batzuk aipatzen genuen zela, bikotea bilatzen da bela eta agur. Hori, oza, bikote baten bai mosten da egun baten, baina ez lagunekin ez, eta ez dakizu noiz dan azkenengo. Claro, ez que nik ustot behori, zuk esan dozuna desberdina dala, epe bat daukanez, udaleko bat bezala rollo. Kizu 10 egunetan bukatu ingo dala, naiz eta gero kostau, baina ez dakit harreman baten, lagunekin, edo inkluso eriotzakin, ez? Osa, ez dakizunean, noiz bukatuko dan, nik ustot hor bai kostatzen jaula geixau, agurra, edo... Bai, baina adibidez, oza, niri pasatzegat desberdin, oza, udalekuena, oza, como, vale, bukatu itxen da drama bat, baina, bueno, badakit eta alniz bueltau. Baina jaixekin adibidez pasatzegat, hasi aurretik da, bukatzeko jamiz, ez? Oza, bukatzeko jamiz, porque baina, Andrea, desberdina da, ze, momentu hortan, oza, zuk jaixak bizitzen dozu bai, beste ikuspuntu batetik da, claro, lanian txarela. Horregaitxik, baina da, bat da, ez dozu nahi nire palu bukatu, eta gero, jaixak azten dienean da, bueno, bai, ja dinamikan nago, oza, ja berdin jat, ez badia bukatzen. Baina da, soiaz zukenako kontzertua ikustera, eta bakizu bukatu ingo dala momentu baten. Ordan, penia emango dotzu kontzertua bukatzia... Baina bukatua kontzertua, baina gero eski ez da bukatzen. Bueno, segun zetalde danian nik askotan eskertzen dut bukatzia, bai. Bota da. Egixa da, txarata asko dagonian, ba igual, esatot, bueno, bukatzeko ja kontzertua, eta... Ja. Zuek eukido zue noiz baiten talde batekin jobia arrizarra eta en plan que bukatzeko ja kontzertu honek porque ez ditut aguantatzen. Eta nahi dut ja ni urten. Bif, oza, guna dugu bif pixkat. Ez, prisa hori, beste talde batek jotian, zate, akabo, ez, bai, toka usaku, agente batekin, eta ez bakarrik taldiakin, baita inguruan da bilen, oza, kontzertuan inguruan da bilen jente batekin, esatuz, que pereza de peña, evita itera, noia, berba itera honekin, oalik da gutxien. A ber, gero igual, eurok igual esango hau. Hori da, bai. Nik ustot bizitzame batzukin kongenioak usula, eta bestatzukin ez beste edo momentu baten oran. Bai. Osa, batzukin, bai, que guai, eta bestatzukin, bueno, ondo. Osa, sin más. Bai, ez da, bestatzukin, osa, gehizun bat, kontzertutan pasekin askotan lanian zuzela, eta baten batek traba jarten bari motzu be, baina, desberdina. Ta gero jotu zula talde batekin, ta gero, askotan ez hainbeste egoten talde horrekin. Hori. Osa, muten dau baietz, baina, entre que beak probia, gero guk, eta gero afaldu batutan junto, eta batutan apart, osa, ez dara hainbeste egoten beste taldeekin. Nik usto taldiekin ez du la hainbeste euki, osa... Ez. Osa, nik geixo euki dut lanian dagoen jentiekin. Hori bai. Bai, teknikuekin eta bai, teknikuekin eta geixen bat, edo beste udal langile batzukin jo, bai, gaizki lertuak eta... oso exigentia nahizelako gauza batzukin, eta hori, nahi izatea gauzak ondo ditu, eta beste aldetik ez balen badago. Ja, askotan zeia dala. Gogo hori, esaten dozu, joder, tio. Ez que rekordain dutxen dozkuen. Bueno. Eta, zukena oin, bueno, esan gehinke, paroi baten edo dagola, mertxan abentzat eldu jakua, aurreko jirakua, hori ospatzekoa da. Ondiok ez. Hau entzuten da bizenian. Edo bixar, edo datorren hastian. Hombre, eixo boin jarriko... Gura huenian, ja hemen dauela, nahi huenian. Hori, itxeko story time bat eren TikTokerako, ze ikusten mozu, instantia oso korrektuak, instant, dana oso ondo, baina TikToken, bando, si se cae uno, y se cae... Hori ondo hau, Hori da oso ondo. Asko gustatzen jau. Atzerengo bideoa de gaztelekuko eguneko hori espektakuloa. Baina, eski instaba increíble. Osa, TikTok. Bai, gomendatzen dut. Dakot bat enborradores, esto de higo. Bai, higo. Eta hor zein da pizkatxo bat... Mente pensante. Osa, naiz ni, dakotenak kontua mobilian, eta horren nik grabaiken dut, eta nik igoten dut, mea nahi eta iderrek eukiken dabe gogo gehiago. Osa, como, mea, TikTok... Horre bai okizun jaten bat Pakita Salasena edo... Bai. Astutanik. Hori da. Hori zan tolosan. Pakita Salas asko, oza, zuken ondako asko izan da. Bai, ez? Iruñan berriz ikusi beben. Berriz ikusi... Ze? Ez que ni Durango egon nintzenian, aurreko egunean Iruñan egon nintzen juergan, eta jaro nintzen Durangora 3 ordu loin ja. Ba, jatzunik gartzen. Ja, jatzunik gartzen. Baina
Fatal. Bueno, ondo noen. Ondo zeuan. Horan, egon ginen Iruñan juergan, eta hanin geben lo, eta goizean ikusi geben Paquita Salas. Qué fuerte. Eta jabean be ikusi geben. Eta Donostin diskoa grabaiken. Ez que hortik dator. Osa, lehenengo diskoa grabaiken, egon ginen Donostin Xantin Familizian etxian, eta estudioak agoten dozu, ja segitan danok txipituta, tragoa bat hartzea, ja tragoa gogoai, etxea. Etxera digo, eta astrase ikusi, Paquita Salas jarri den. Eta Paquita Salas dana ikusi den diskoa grabaitzen gabitzen bitartean. Eta hon ja, edozein lekuta goiaz, eta Paquita Salasek akabaten da. Osa, ja Paquitan meme guztiak agertzen dira toki guztietatik. Aurrekoan emitzen nahi eta eider, esan bidebena, Paquita, esaten da. Nik, amaitu horretik atalonekin nahi gat, bidaliko erantziak izai. Eta jazta. Izateak hor dau berataz. Ja, Iza izan zan, Xanti esan egon, Xanti Erasmusen egon zan. Eta, orduan, Iza torri zan, oinatiko beste... Bai, honetan, oza, behakin egoten gara... Ni gehixen bat egoten nahiz, oza, oin behak gitarri egin jobea... Oinez, si ez dago. Oin dago. Unda bridak jartzera itxasora. Hori da, dau en el medio del mar. Bai, eta segaitxik ezagutzen dugun Iza, bueno, askotan ipatu egon bezala gutxo ez nagunian ibiltzen galanian, eta anagertu zan, astelen baten, jaixetako astelen baten, personat munduko barregarri zenakin. Eta zein ebanik, Ibai egizan, Ibai entzun persona honen barria. Eta ja, ja, eta ezek egun zein zan. Eta han derrepente ikusten dugu nien zukenakin joten nien plan, Ibai ikusi zein dagoen. Eta ja gero jakin genuen Iza zala. Si, zukenako bazkaia torri zan. Eta kontzertuta eta goia zenean etorri, eta... De hecho, nik eukinen aurten urtian zier lanetik kanpora fateko aukera o marroi horretxako bat. Eta abixo inotan Iza, osatxo bat, igual relebua. Atzenean ezan urten, eta ondo baina, abixo duela, Eta, bueno, lehen Andrea komentau da bela paroia. Bai. Zer nahi dago esan, agurra, zarete disko berri bat grabatzen, jakin leike, ezin da esan. Bueno, ondo, etortia podcast honetara, lasierak eta maierak esateko... Bai? Zukena gara imida hola. Prometan, David. No, ez da gizan. Bai, segurau, asik beha kantau. A ver, ni ja neuan pentsatzen nola ego bio hau, ze ala esan, noiz ala esan. Osa, hori zango da promua. Osa, atalunetako promua. Ni ja neuan pentsatzen ere buruan indabek lagada momentuz, oin lagabea zukenak, en plan, a ver, ¿qué hago con mi vida? Ez bromia, David diskoa grabatzen. Bai, ez da, ondo abiletorten... Bai, descanso bat. Ez que, gustot bestela baino lagdixo egiten gabitzela. Osa, azkenian, diskuan prozesu honeko lan badako, eta gero baita, ez dian ikusten lan administratibo danak... Milioi bat eta bi. Osea, diala lo peor que hay, ez da izela danarako zaila gitarra bat hartuta, ez deneixo bat egotia. Orduan, pilin bate hori dana egiten, gertaketan bigarren diskoat izango dana... Ez dakigula oso zehat noiz aiaukoan, espero du aurten izatea. Baina, aurten bai. Nire ustez, Durangoko azokarako. Alda izan, osea... Examinen, da igual un poco de pereza. Ja, ikusiko fetxetan eta zela sartzen da, daku arazo bat bastante ondixea dala, danok iten dula lan, orduan. Ziteko, grabaiteko, beti izan bida opor gara ikan. Bueno, arazoa edo sortia, Mira, gero jai hartu bi bestela. Hori, osea, gure laneko porregunak... Zema demora tardatzen da grabatzen disko bat? Zemat kantu. Eta segun ze... Zema dauzkazuenak? Sortzi, imaginau. Sortzi. Imaginau, sortzi abestiko... Grabazinua, instrumentuena, azte bat edo, eta gero beste denpora bat iken. Karo, gero produkzio guztia azkenian... Eta gero da desberdina dau jente asko... Segun zemat instrumentuak osun, Eta estudiziora zelako landuta eruaten dozun. Dau jente asko, estudiziora faten dana guztiz landu barik, eta estudizoan bertan jenda bera lanketa hori eta proba desberdinak, guk egisa da, oinarte estudizioan sartu garen danetan aurretik injula lan hori, eta orduan dala... Aiau, grabaitiari emon, eta venga, jo. Eta grabaitiari emon, eta hurrengoa, eta grabaitiari emon, eta hurrengoa. Orduan, zazpi bat egun de grabazion, behintzet bai, zazpi sortzi, kantuko egun bat moure izango zan, utxora bera. Hobeto, beti... Margenak egitea. Eta laseixo bikia, eta denpori balima gauza behitzia. Hor nota du diferentzia hau txura singelian, adibidez. Lehenengo diskua bai ingen ajustau hau, pitin bat egunez,
Eta bigarren hontan ahotsurak raita fanginan egun baten instrumentuak, urrengoan ahotzak, eta emundozku lasaitasun bat hemen sartuko ahotzoneik, o ingu, ez da gizen, pandereta bat sartuko, da, venga, probau ingu, eta pikin bat, olako... Experimentatzen pixkatxo bat. Antxen, eta hori egisa komodo gala. Orduan, dependitzen dauzelako landutakotzun, zenbat... Gero dirua baita. Hori, zenbat aldozun pagau. Zenbat aldozun pagau, eta zemaz. Bueno, atalau... Zelako nazaren. Baita. Atalau bukatzeko... Da, kondik aldera bat. Bueno, esan zure lengo, eta bai, bukatzeko, ja. Bale. Osa, ez da auka asiera eta maierekin zer ikustia, zentitzeot, baina izketu horrien gat. Zukenan izbaz nioten joko, zetaletan guztako jatzuen jotia. Euskal Panoraman? Ni nintzen apuntito, itxeko elektrotxaranga bat. Bai. Izaten. Bai. Izaten plan, eta zozatu abitxak. Bai, pentsaikin hori esan biole, honintzen apuntito ez da genuen joteko. Eta talde baten. Ke fuerte. Bromak iten enezure mokuna. Zela dituko esan? Ez dakit. Bai, baina kodarrian eta lasik ginen pine bat berreta, baina gero... Txukena. Ja. Ez que gure handia las txukenas. Ba, oso zeikin ja saia geraketia, bai, elektrotxaranga derako geraketia. Baina bai. Iratxetazuk, nun joko zinun. Ez que nek peste nuen galderi, ez da talde bat. Claro, ja zizitzen talde bat. Eta nebilen pentsaien estilo indabe olako bat. Ai! Bai. Ba, pegariaz todo. No, baina eskin indabeko bajistiak ondo kantaien dau. Oso ondo. Oso ondo kantaien dau. Bai. Da pasada. Eta, itxoin, lagan eri galdetzen, ze denbori aurrera jun viajau. Epa, izan bat. Bueno, zuek dauko zuen abesti mitiko bat da oroitzen, eta hor, bueno, esaten dago gauzat, eta galdetu nahi dut zuet, aber zein dan zuei, zoriontsu, itxen dut zuen leku hori zein dan. Holan bukatzeko ja, tala honekin, super intenso. Ja, ez dakit. Neri adiaz asko uste ditxat, lasei egotia eserbarik. Eta hortako kostia, kostan bertan, gustora goten naiz. En plan, mobila eta kendu, eta ami puta hola. Gero gisa hola ez dutela aguantaiten 3 egun, baina ondo ez, konexin hori guztia ditxat neri. Ni uda, no, porretan. Osa, zorion txunago, ez dago tenian ez egiko. Eta nago nian kaina batekin euski sartzen. Lagunekin. Zuekin, lokalian, hasi. Oin ondo geratzen. Hemen zartadian. Neri, zorion txitxo estan tokixa zurekin egotian. Gizurra da, no te creo. Bueno, a ver, 5 minutu divorcio. Es que... Ba, ez dakit, ez dago toki bat holan zateotena zorion txitxo estana, baina bai, lagun eta ezagun artian egotia errixan. Ez que niri behuinatin poteo baten egualdi honakin como kampuan. Eta askotan hori, ez dala juergagun bat bez, ez dala atzalde tonto bat zure lagunekin zarela trago bat hartzen. Beti trago bat. Ja, beti alkola. Igual mosto bat. Hori betrago bat. Claro, kafe bat. Gero akaboten Bergarako gaztetxian konzertua ikusten. Hori atzalde tonto bat izan zan baita. Bai, elgartu gindela Bergaran gaztetxian ikusten Nil eta Nasker, eta han de repente agertu ziren bi personaje honek, eta nik ez nabazin nizten, eta batzaldi tonto bat komplikau izana, eta bukatu ginen, moskortuta. Bai. Bai, oza, jota, ondo onzan. Oso ondo pasau. Bai, oso ondo pasau. Bergaran beti ondo. Bai, ene gune onda. Gaztetxian? Gaztetxian, bai. Oso ondo hau. Bai, oso gai dau. Bai. Kontzertutarako behintzat oso ondo goten da. Ba, bueno, gare super gustora hemen berbetan, baina dator, nik ustot ataleko puntu oso garantzitsu bat dala jokua, así que aurrera. Erronkadia. Bueno, zuek gaur, jokua, nik garri dut, Andonik prestau dau, baina nik esplikoko zuet, gaur, banereguna komplikau izan da, eta bai, lagatzen dut. Xaukena, hemen eman beste gauzan, baina xaukena. Hemen dauzko... Ez que gero nire kulpia da. Hemen dauzko lau potetxo. Ez dia kebapeko saltzia, bale? Dia jogurra. Eta jokua, deitzen da, gozoa alagazia. Andonik, botadotza hausaz, lau potetxuei, batei galtza eta beste irurei azukria. Orduan, banatuko zuen dik bai, aboleo, hausaz, esateana, bakoitzai, pote bat, eta emiako probau, eta gatza balin badauka, disimulau. Esan berra daukat... Bueno, disimulau berdin, gatza da azukarra dagoen. Bueno, baina errezagoa dauz egua. Iratxek irabazi bideo, tio. Ez que da superrona, eta... Bai. Gatza asko dako? Asko.
Dauka. Ondo. Venga, asingoga, porque Gatza bestela. gustatzen jatzu. Ez, baina igual azukarra konbatek alda binola. Ingo dugu, oza, laurok batera probauko dugu, ez? Bai, azkarra. Edo banan. Ni banaka ingonek ez. Esto Bai. ez da arpeixan. Venga, Banan. peruk dino banan. Vale, baina izan behar da, koiaraka da generoso bat, Que nervios. Naturala Sí, dira. hasiko da. Venga, ando. Ni azte naiz. Zu prestatu dozu, zu bronkia botatu ez tazu. Bueno, zure jokoa san. Bueno, gaitxik nik Hostia. antzat. Holan, Osa, izan behar da Venga, tú. potente, vale? Da, un mandón. Jo, frutola. Ez da utxako, Da fruat inkomoda, gentia ikustia zuri jaten hola, Bai, egisa da, bai. Hola. Ai, mi llorako, Zue, que nervios. Kristona, tu. Bueno, esan beharra dago galdetu dugula lehenautik aberra alergiaren badauken, Nero este asina. Nik... Buah, ez que zuerik usta bintzate tragaitia, bixori. Nik aposto biot Andrea gaitxik. Zenean barrura. Nik asi. Ba, igual hori da trukua. Nik Andrea. Nik asi. Neure esan don. Ez que nire andonetik ez da honek. Ez que ez da. Venga, bosketa, mano alzada, Andoni. Ah, bueno. Ah, ya. Vale. Bat, bita, iru. Barkatu. Zan, ni? Ando, Susa. Baneriak dauka azukarra. Bai, Ez, gatza dauka. Habe probado, ya, ni me guro. Hija Andrea, por favor. Gainera, le lengua Es que yo sigo la prueba. Le lengua jan eta ni en plan, no me jodas, tío, de repente, gatza. Bai, gainera bastante botajat. Me hala disimulago. Que igual no te lo esperas. Claro, es que no me lo esperaba. Hasta la ona, Bueno, asko luzatuko ginelako, hau izan da, gaurko jokua, goiaz, denboraldi guztia, jokua pentsauta eta zikengu zinekin. Bai, eta zan ginoan erekin inbiada. Pues con las chukenas. Oso onda. Vale, Urrengoan, alkolakin. Ura eta... Ez nago bat behadoz hori ginun behin. Eta zurito gauzatzen. Eta horretik itzau zauz. Hombre, Nik uste horri gabazi gone bala, Nik galdu ingone ben hor. Bai. Vale, enei dut, nola nire eta hartia dan, eta gaur me da igual, piztuko dugu kandelia, putxitzeko, eta amaieria emateko, eta hola gero ja, lasaixo bingo berba, azkena eta etxeran, eta jungo ga, trango bat hartzera. Así que ando, mesez... Osa, hoi nahi dozu, honei... Bai. Aiama argazki bat, gero berriro pizten dugu itaratzeko. Hoi hartzen dago zu honek, da? Bueno, goienak kakao bitxen gai. Zukin putz, vale? Ni? Bueno, venga, bixok. Bueno, Lauro. Kantau inbiu. Ez da urtia. Baina ez tekizu ese kantau ino. Venga, kantau zoze. Venga, kantau zoze. Oi, bai. Ez, sí, hombre. Venga, bat, bi, ta iru. Toma. Oso ondo, venga. Dagotu ingo. Azkena Ta etxera. eta etxera. Azkena eta etxera. Bueno, Andreak moztu dau tartia, bat ematek nahi baldin bau jan, eskatu eta hartu, bale? Berdin rosoia. Pizkatxo bat, amaieria emateko azkenengo atala honei. Ai, oi mai daukat tipo, que penita. Ai, negarra idozuin. Ez. Venga. Ez du nahi, No llores, Aitana, no llores. Supero. Daukogu, hiru galdera holan itxen duguna mundu guztiai. Lehengoa da, hiltzen zatenian, zela gustoko jatzuen zuen eskelia izatia. Edo zela imaginatzen duzuen. Baina da hil... Osa, oin edo hil... Ez dakigun ez gertauko da Irurogeita marrurtekin izango da... Aspergar... Osa, bueno, bai, hasta, bai... Osa, ya bizido eta oso ondo. Bueno, baina eskelia, zuzala holan txistosa ze gustauko jatzun. Osa, guztago izaten ez eskelia, sino oin hilkima naiz, hemen gutxira, eta mintzotzen da oinak ininbiako be, sepenia guiko haue, eta iningo haue, espero dut. Dala, gure batia, danak neretaz jantzia. Buah, izan super iratxe bersiño desberdinetan. Pelukekin da. Nere ustez, errosa iso bixamonako gaia izatia iratxe. Hori da. Buah. Hori, Buah, kuadrillaren... Iratxe poteadora, iratxe cangrejo, Iratxe zukena. Iratxe mendizale, oza, hola. Hori eta gero patia afaikera, onena. danak afaikera, Oza, gero erateko, herri bazkaixa. bai, jarteko pedo, eta jazta. Horrekin binetin kontu zibilibia da. No pasa nada. Gu gomidauta gongo ginen. Bai, gura ben danak, disfrazauta, datorren dana, gomidauta, Vale. jarreko dirua horretarako, Vale, Ez, hori ja, ez. igual. jarriko dugu be bai, Eta jazta, bez, ilkima nahiz, jazta. Tampoco... Eta zu?
Ez da, ez que nahi ditza bastante turbioa tanatorixo rollo hori. Osa, pilo bat turbioa pentsa esat. Orduan, ingonen zehose hori ebiteiteko. Ez da, nahi hola txaranga bat, o zehose... Zure txaranga. Ez, baina, gustora ingonek hola, nik ez, porque ni lago nintzen, baina txarangatxoa harriakoak o nahi ingurukoak disfrutaileko pilin bat, nire atzenengo esentzia hori txaranga hortan gaketako, eta fuera. Eta inok ez ikusteko niri horrek kristalan hostian hola, eta jazta. Oinarteko originaleknak. Eta nahi dut aipatzia gauza bat, gara komentatzen, oindala bi egun, dala un plus nire hiletan, ez dakitela izango dan, hori, olako lekun baten edo, baina nik ipini biot, luntxu bat, eta nire nahi izango da, azken nahi Andonik itxea bideo bat, nire funeraleko luntxa probatzen. En plan, Kaixo ekipo gaur etornez, Andrean funeralera probatzera luntxa. En plan, agurtzuek. Zu lehena bilbizara Andoni baino. Orduan, ze bestela zinean bideoa. Bueno, edo laga grabauta. Izan leike? Ez dakit, baina pentsoko jane super divertido. Bigarren galderia da, noiz baitz, kartzelan amaitzen baldin bozue, segaitxik usto zue izango dala. Zingo zinu baten. Osa, nik ingoen zehose... Kotxiakin, ere ustez kotxiakin baten bat harrapau. Ez da, zehose gura barik eta nintzela enterako. Osa, fan herrialde batera eta egin zehose ezin dara egin. Atarratzen laga mertxa. Kalian txizain, leku danetan. Nik hori da, hola konmovida batatik. Gainera, getxu berra dauka eta xikoringoa esan, kongresala eta gero, venga, tu, si ez naiz ni izan. En plan, aurpegiz eta ez naiz ni izan, nien naiz hori. Vale. Eta azkena? Eta azkena galdetuzu. Vale, zen nahi xoko zinuten euskeria gora bera gabizela. Kanpuan bizi eta euskeraz berba inalizati edo Euskal Herrixan bizi eta euskeria ez defendau eta ez euskeraz berbain. Eta ez bizi euskeraz, claro. Ni garbi lehenengoa. Oso garbi. Di baita, baina kanpuan bizi, baina hona ezin zaretorri. Ez. No, kanpuan bizi. Zauki aldozu kontaktu amengo jendiakin. Osa, mengo alda etorri nereana. Bai. Kanpoan bizi. Bai, ni garbi. Osa, berez da, como, misik ez dakin nunta, bai, ez etortia ona, baina kontuz herrialde horretan, Albitzen dozun zose txarra eta kartzelan bukatzen dozun. Euskeraz berbain, espero, eta ez izatea horregaitxik. Ja. Eta, bueno, Estela korrika araño. Pizkatxo bat amaitzen juteko. Guk dako sorpresatxoa zuen dako. Ai, beto. Zu, ez? Da promozio baitxeko momentuan. Bai, espero, ez izatea janarixa. Promo egitera, gatoz... Alkola ez da. Tequila eta ura. En broma. Bai, mesedez. Ez. Danontza dau. Bai, hori da. Bueno. Osa, danontzat irurontza. Mertxana rekuperaukula. Espero da, con esa esperanza de carreo camisetak danondako. Ai! Pero zuretzako baita. Ai, ze ondo. Toma! Zer? Bai. Aixi odoletan dago. Hori ne bien begirale. Mira. Aize politxak. Taia pila bat. Ai, eskerrik asko. Erakutzi ingo kamarara. Uno, geixo dauz, baina... Bai. Jartzen hau hemen, SKN, eta atzian, handoka ipatu da ben, esaldixa, beti itzuliko gara, zoriontsu izan garen lekura, kutsaria. Eskerrik asko zue bixo eta taldeko da, nei. Hori da, las txukenas. Sí, majos. Bai. Promi esan. Bueno, dauko zue minutu bat promoa itxeko nahi bazue. Ez que ez dago promo asko. Edo nekin. Egoteko adi, sarez. Bai, hori da. Ez daukazetan izan zukenana, Alda izan zuena, en plan... bueno, Ez dago dizuen. Ez dakit. Mozorro den da batek nahi baldin badau iratxekin promozioak. Osa, nik ingonean apostu bat 100%. Ez que iratxe, que bueno, benetan... Mira, ez que hori ya gente asko fanzan horretaz. Ale, TikToken ikusen eta jenteak baita. Ja. Hombre, ja, baina bueno. Nazule lengu izan zinean. Ni tan eragunak. Baina gorriz pinjaikin ni. Bestiak. Originalena. Influencer. Euskal TikToker. Esaten duguna, adi egon zukenako... Nahi bozuzo zer gehitxu. O sea, así más atento goteko saretara, baina ez daku bez nobedarik, gola nobedade barrik. Fango gara gure saretan esaten datozen gauzak. Bideoklipat itxemo zue alga gertu. Bai. Vale. Bai, iratzen esku dago geixi bat orduan. Orduan, sin duda. Bueno, gukaldugu bideoklipain bebai, Zukenana? Claro. Vale. Hemen aldain. Guga bideogileak bebai, osa que... Bitu. Eskerrak ematia bixoi, tortzia gaitxik gaur azkenengo
atalonetara. Bueno, eskerrak ematia ez bakarrik zuei, baizik eta Dane, Leire, Ales, Tximbo, etorri dian Danei, zela ez eskerrak ematia goienai, baina bereziki Perui, hemen atzian da gola, eta egoten dalako Andre Antxapada guztia hartzen. Tio, eta zuriak, itxontxoin, baina askotan aipatu dugun oierrei bebai eskerrak emamieko jau intruan bere ahotza sartu dugulako, eta zela ez, eskerra guri, hemen garela. Total, aguantatzen. Aguantatzea, bueno, zuedan nahi bebai eskerrak. Ikusen zulioi, benetan asko eskertzen dira mesu positibo horrek, eta kritika konstruktiboak bat ez bebai, eta emozionotan nago, ez dut negarringo, baina mateo ez da benetan. Ez, beitu, hau ez da agur bat, ez Andrea? Gero arte bat da. Gero arte bat ez. Egunen baten, bueltauko ga, jende berrixakin, edo ez? Eta bitartian, algaitxuzue jarraitu gure sare sozialetan, edukisa jarraitzen dugula elkarrekin igotzen, eta sartadiako kontua aktibo mantenduko dugula. Eta dauzko zuela, zazpiatalak entzuteko, bain eta berriz buklian, korrikaitxera zeiaztenian, piztinara, kotxian, edo zentokitan lanian bebai. Zukena ikustera bidian. Dana, mila esker, eta ikusko gabeste baten. Agur zuek! Agur!